Sartu eta hospa! It's all right, Mallorca. If I were a rich man... Baina, ze arraio! Gini non naskantzea! Zikora santuko zaitut! Izdirezua da, bai! Baina ez daurea! Zapoia da! Errega ikandako zapoia! Lepoa bihurrituko ditzutxurut zaitela! Zatozkona! Emoi da zu edo bestela! Goitik bera botako zaitut! Eta orain niri tira! Nahikoa da, utzizazue bakean. Alkate txiki! Zer egingo dugu gaur? Aita agurtzera joan behar dugu, gogoratu. Hiriburura joatekoa da, eta gabon gauerako gozoak erosiko dituela esan dit. Ene, Antxonik intxaurrak biltzeko eskatu dit, intxaur saltza egiteko. Bagero beharko du. Guazen. Eta orain? Zer egin behar dugu, Alkate txiki? Nor dator nirekin txabolara. Jakintza zue, bumeran bat egin behar dudala. Aizu ez, zer da bumegrama? Ez du bumegrama esan, buremana esan du ez alortu aizu. Aitatxo! Aitatxo! Kaixo, bikote. Kaixo, aita! Hiriburura noan ez eskolako lanak orain egingo ditugu. Ze iruditzen zaizue? Baina lagunak zain ditugu. Gero ere hor izango dira, ezta? Hiriburura joan behar baduzu, joan zaitez, hori ez da nire errua. Agurtzera etorri gara, ez da, batira, agur eta ondo izan. Atorrona, Antxe! Bestela gaur ere afaldu gabe geratuko aiz. Aitu! Barnetegiko bizitza lasaiagoa zen. Ba orduan badakik zer egin, hortxe zegok gate. Badakit, bai. Etortzeko esan diat. Antxe! Itzuliko da bai. Etxe honetan arauak ditugula ikasi behar du. Eta gainera, hori ez da... Arrazoi du aita, beti afalauretik egiten ditugu etxeko lanak. Baina jakina, gaur aitatxo hiriburura doan ez eta horrela izan. Mari! Lasai zaitez, nire gelara noa, bihar arte aita. Mokizu hau ez ote dut sekula rastoan sartuko. Eta kontu zibili behar dut, bestela labaz torratuko dit. Don Fernando. Berandu nabil kakazarra. Eta tramankulu honek egan egiten du, ziur. Ez hori bakarrik, Australian eizarako erabiltzen dute arrakastaz gainera. Horrek egan egiten duela, orduan harri batek ere bai. Baina harri bat jautitzen baduzu, harria ez zaizu itzuliko. Eta bumerana aldiz bai, bumerana ondo jauti ezkero, eskura itzuliko zaizu. Hasi altzaigu gure sasi maestroa lekzioak ematen orain ere. Ara, eta Don Fernandok libre utzi aldu gure basauntza. Nik abaitu dut burmingana. Eneba, ia behingoz ikasten duzuen. Bumerana, ez da hain zaila, kontxo.
Ere gaibin gabe geratu ez gara ba! Esku txiki horiek moztuko dizkizut! Txomin, konponduko zenuen ba esan dizudana. Horrela ondo dago. Guk ere amaitu dugu. Ze iruditzen zaizu, Martin? Tira, egin duzuen lehena izateko ez dakit, proba dezagun. Baina hori bai, denok batera. Ados, bat, bi eta hiru. Ba aldakizue bueltatzen ez den bumeranari nola deitzen dioten. Palumakia! Ai! Nor da bilor? Yaza! Gera zaitez hortik edo, segundo! Aia, hori bai Bruningana. Ikaragarria da. Nik bakarrik egin dut. Oso ondo, segundo. Primerakoa da. Ez, handiegia da. Horrek ez du egan egingo. Ez baititu lege fisikoak inondik ere betetzen. Ez egin jaramonik. Botazazu, segundo. Ean oraino iristen den. Ez du egan egingo. Martinek arrazoi du. Martinek. Entzuidazu, egin niri kasu. Bota, segundo. Bota! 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 Oh my god! Lurreratu egin behar dugu nolala! Zete Montri Sandori! Hainbeste desbideratu algara! Australiaraino! Eta orain zer? Itzuli egin behar luke, eta Martin? Dakizuen bezala, igotzen den guztia jaitxire egiten da. Bla, bla, bla. Hau da marka hau. Ze izan da hori? Ara! Hegazkin bat! Eta gure laguntza beharko dute. Bagoazen laguntzera. Joan egin behar dugu, bai, baina etxera. Oraingo honetan Martinek arrazoi du, hegazkina bota dugu. Akabo gure asteroko paga datozen 10 urtetarako. Alkate txiki, zure ahotxoa jateko bakarrik irekia doz, eta bide batez aztu hemen gertatutakoa. Koldarrutxak zarete guztiak. Barkatu, hanje, baina ama zain izango dut. Bihar nahi baduzu joango gara? Segundo? Buluminga ez da oraindik itzuli. Zain geratu beharko dut ez da. Bakarrik joango naiz eta neuk aurkituko dut. Ondo heldu, txikitxo! Egia esan ez dakit handik aterako garen! Ez, txikitxo! Ez dut ezer ikusten! Eskatu eta eskatu. Gutunak eta gutunak. Kontua da lana ematea, nazkatuta nago. Gabonak ditu, Napo. Hoize duk aurren ilusioa eta gure ardura euren ilusio hori tajuz betetzea. Bla, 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 bla. Amak esaten zidan, bai. 3 erregeekin lasaiago biziko zara, ikusiko duzu. Napo, kukuri hausten baduk akabo gure lana. Honako hause duk gau bakar batean Euskal Herriko haur guztien etxetara iristeko daukagun sekretua. Kukuria, eta ni zer? Ni gabe nola banatuko dituzu opariak? Baiakizu iaia hanka utzi dudala. Nora hoa, ez duk lana amaitu. Astorik alferrena tokatu ote zain niri. Napoleon! Zer egin ote du asto zarroneko nengoan. Baina ze demontre. Ondo alago, Napo? Napo!
Ez. Eskerrak ez dik ezer, konortea galdudik besterik ez. Ni naiz kapitan pilotu, niri behar zaitu beditu. Jaitxia di hortik, gizon hau herrira eraman behar duk lehen bailen. Zer, nik? Lana daukat, zuk esan duzu eta arrazoia duzu. Ez dut gutunzakoak antolatzen amaitu, egoera horretan gizon gaxoa eta zu? Ez dik ezer. Ba ez badu ezer, orduan jaitsi dadila oinez mundu guztia bezala, zede montre. Ezin dik hemen esnatu eta hori ondo txodakik. Ezin nahi inork ere ikusi. Olentzero ikustezina. Ba nik ikusten zaitu, eta zena duzu esatea, ez zara inbesteko. Zatar xamarra hori bai, baina bestela. Napo, atorrona agarrori. Ederra? Ederra naizela ustean duzu? Bai, amak ere hori esaten zian. Xildua dieta etortzeko na. Egon geldi. Orain herriraino joan behar du. Herriraino? Lan zikin eta astunenak nik egin behar. Iluntzear dago gainera, eta badakizu iluntasunak beldurra ematen didala, mesedez. Tira, Napoleon, bueltatzen aizenerako afari goxo-goxoa prest izango duk. Ez nezopak, ire gustukoak. Bikatiluka da. Ados, kontu zibili. Eta Anje? Mendialdera joan da. Bai, basauntzak beti mendira jotzen dut. Zer diozu, Anje ez da basauntza. Etxera joan behar du, tripak horroak adauzka. Bai, jantozu zerbait. Zurbil zaude. Mari, jakin nahi duzu zure anaia xelebre hori nora joan den? Jakingo dut, zuk ez zer esan beharrik gabe. Agur. Kaixo, alkate txiki. Ba ez errez esateko tratua egin dugu. Bore mangoarekin hegazkin bat bota dugula zabaltzen badak. Zer? Sekulako zigorra. Egia esan segundok bota du, buniran gagora joan da eta hegazkina bera. Mendi artean galdu da hegazkina, Anje ez, Anje mendira joan da erreskatatzera. Baina ez dizute zer kontatuko. Ba nik ere ez dizute zer galdetuko. Tira, ba, ados bagaude, ni banoa, bale, agur. Agur, alkate txiki. Osa piztialakoa. What? Barkaidazu, ez daukate zer zure kontra, baina ez da esnatzeko gure aproposa. Lan bikaina, Napo, lan bikaina. Lasai zaitez, Mari. Inor baino beto dakizu Anje nolakoa den. Zure lagunek irudimen handia dute. Hegazkin bat, Jesus, Maria eta Jose. Badakit, baina hor kanpoan hotz handia egiten du. Eta aita zutan jarriko da. Noski, eta arrazoi guztiarekin gainera, eskerrak bihar arte ez den itzuliko. Bestela, Bost axola aitari Anjeri ze gertatzen zaion hemen edo mendian. hori ez da egia, Mari, eta zuk badakizu. Seme baten moduan maite du zure aitak. Non ote zaude, Anje.
Fernandok, akatu egingo nau. Ederki hasi ditut gabonetako gorrak. Basoan galuta alagaina. Hemengoen hain galduta. Neu nagusi edo jota hautsi! Ze muturrekoa! Jakin aldaitekek zertan abilen hemen ordu hauetan, txikita? Napo, bosten nauz. Eta zu? Zera, nik galdetu diat lehenago. Hegazkin bat ikusi dugu. Ez alduzu ezuek ikusi. Zaurituren bat ote zegoen nik ustera joan naiz. Hegazkina diok? Eta hori ze izan duk? Kolpe hartu aurretik ala ondoren. Eta xarra? Xarra? Aipatu ere ez izen hori. Esplotatzaile hutsa duk. Tira, igo adia estotak tira. Gaurko bigarren bidaia duk. Xarra. Bera egun oso harpa jotzen eta gillotak ez. Baina, non sartu ote da asto zarroi? Herrira jaitsi beharko dut. Hemen inguruko hotela. Ez da pentsatu ere, hemen ingurukoa ez da gizon hau. Tira ba, Jose! Udaltzain kargutik kenduko autoraintxe bertan basabizti hori menderatzen espaduk. Tximunte gabrua! Jauna, ongi etorri gure herri zoragarri eta maitagarri honetara. Aurrean duzun hau alkate jauntxit gorena duzu, nahi duzunerako. Baldin eta gehiegi eskatzen ez duzun bitartean, noski. Jaunak, Lord McLondon da nire izena. Duringongo konteriko McLondonaren odol berdinekoa. Ingalaterako gaina eta lorea. Hau Chimichoda, nire bidai laguna. Gure herrira zerk ekarri zaituen jakin aldaiteke jauna. Jakina, zera nire hegazkinak arazoak izan ditu eta zera regairik gabe geratu da. Berriro bete eta bidaiariekin nahi nioke. Negozio utzi ezinak ditut egiteko ta. Jauna, hemen ez dago hegazkinik. Zu zaude bakarrik, tira zu eta zure zera tximino hori. Eta nola uste duzu etorri naizela? Oh, yes! Hori zera. Zer horrek jakingo duzu nola etorri zaren? Begira, ez nago txantxetarako. Esan bezala, istripua izan dut. Hori da, baserria. Baserri baten ondoan lurreratu gara, eta asto batek ekarri nau. Oh,
hitz egiten duen asto batek. Astoa, izketan. Astoak hitz egiten duela, arakaia. Alkatea da, hemen hitz egiten duela asto bakarra. Oh my god! Ura! Hango ura da astoa! Bai, ura da esandako astoa! Hitz egiten duena, hain zuzen! Hain gizon detorea eta. Zatoz ona berehala. Esango atidazu non sartu zaren. Goazen etxera. Anje... Oh my god! Zoragarria da! Zerbaiterako balioko du! Kendu, zer da, alde mendik! Jaun Andreok, entzun! Begira ingalaterako erreginak nire familiari oparitutako urrez eta harri bitxiz osatutako ordulari bitxi hau! Nire egazkina ekartzen didanari emango diot! Anje! Baina non ibili zara? Oso arduratuta geunden. Ez duzu merezi, baina... Barkatu. Don Fernandok baleki. Ez diozu ezer esan, Antoni. Dena esatea merezi duzu, baina jakina. Antxoniren kontura barregitea gauza erraza. Barkaidazu. Barkatzeko? Gaur egun osoa etxean egin beharko duzu aitu? Hegazkina erortzen ikusi genuen, eta zaurituren bat ote zegoen. Hegazkina? Ez du tontakeriarik entzun nahi. Jauna, herri honetako aberastasuna, alkartasuna, izadia. Horiek dira gure altxorri preziatuenak eta maitatuenak. Lastima, azkarra dirudizu, etorkizun handikoa nire laguntzarekin gobernadore izan zintezke. Gobernadore diozu? Gobernadore izan aldut? Errege! Emperadore! Tira, erloju hori gertuagotik ikustea eskertuko nizuk. Gure herriko ondarea aberasteko balioko balu, nik herriko miak eta unitatea berehala jarriko nuke abian aparatu hori aurkitzeko. Entzun odolkiko ipetzua. Egazkina nahi dut, bestela. Ezen agur ordulariari eta urdesa belodi hori. Ulertzen gara, ez da? Tira, gure asto azkarra ere bazatorrek. Zer moduz pasatu duk? Jota nago, bueltatu ezinik nator. Jota hagoela baizeharo jota, jakin aldaiteke zertan ibila izen herrian. Baina ze, hori ere gaizki egin aldut. Anje mendian galduta aurkitu dut. Entzun, kukuria lapurtu digute. Zer? Ordularia? Oh, arazo galanta duzu. Sekulakoa. Ai, kukuriari gabe ezingo ditiagu opari guztiak gaur gauean banatu hau zoritxarra. Tira ba, baduzu nahiko lana traste hori berreskuratzen. Eta esaidak zer egiten zian Anjek mendian. Anje, galduta zebilen. Egazkin bat erortzen ikusi omen du. Ez diot esan hemen zegoela. Lokulu biskatxo bat egitera du. Anje... Komisario, zer egin ezin garrantzitsuagoa duzu eskuartean? Mendian modu misteriotsuan desagertutako aireontzi bat aurkitu behar duzu. Jaun agurgarri honek altxorrezin ederragoa eman dio herriari eta hori dela eta zorretan gaude. Tira, Txotxolo hauta, zure miak eta unitateko burua, adarra jo nahi diazu. Bueno, zera... Mendirako bidean ikusi nahi zaituztet berehala. Bestela nire tximinoaren gabon gaueko afari izango zarete eta gozeta. Oso! Zer, Sandu, afaltzera gonbidatzen gaituela tximinoak? Nik etxean nahiago betiko intxau saltza. Horrea, egazkina muturraren aurrean egonda ere ez lukete aurkituko. Herri celebregorik. Madam.
Elisabete, zuen erregina bezala. Miss Elizabeth, Londresko doreari ere itzal egingo lioke zure edertasun paregabeak. Begira hantxe izeneko gaztetxo baten bilanabil. Basapiztia. Non bizi den esango bazenit? Jakina, han. Uren arte, pamposa. Kaixo, neskatxa, zure anaian onda? Egunon, jauna. Lagundu zaitzaket? Barkatu eragozpenak, Andrea. Zera, zure semearekin hitz egin nahiko nuke, albada? Anjerekin? Ez da nire semea, baina tira, sartu. Zaidazu, etxean alda? Mari, esan Anjeri etortzeko. Zatoz, tximutxo? Gau guztia hortik zehar egin ez du ba? Ba gaur, egun osoa etxean emango du. Jaun honek zurekin hitz egin nahi du. Kaixo, gazte. Ez daki baote daikizun, baietz esango nuke, baina hegazkin bat galdu dut. Badakizu, ez da? Zu altzara pilotua! Ara, benetan! Zure hegazkina erortzen ikusi genuen! Jauna, nahi alduzu non erori zen erakustea? Nora zoaz, gogoratu zigortuta zaudela gaztetxo. Hori da, disiplina, gizarte baten oinarri funtseskoa. Baina oso lagunkaria litzateke niretzat pekatari honek lagunduko balit. Bai, Antxoni, bai, hori izango da nire zigorra, gizon honi laguntzea. Ez dakit banik. Zein da gizut emakumea, zekituan izango da etxean, dire hitza duzu. Eraman zazu ba, eta zu, zintzo demonio. Bai. Mari, joan beraiekin. Eta Anjeri ez begirik kendu. Aitu? Honek usten badit? Mila esker, emakume galantori. Erregairik gabe geratu omen da, eta horregatik erori da. Eta ez hori bakarrik, orain hegazkina non dagoen ere ez daki. Erregairik gabe, udaletxeko sotoan badago erregaia, apur bat ematen badiot barkatuko dit. Ez zenuela zuk bota. Gainera, hegazkinik ez badauka zertarako behar du erregaia. Txistea, bada gizon bat inozoa. Pentsa erregaia erosteko kotxea saldu zuen. Begira, hori ez alda hegazkinik gabeko pilotua. Tximu polita! Jauna, nahi gabe bota nuen zure hegazkina. Erregaia behar baduzunik badaukat, horrela barkatuko didazu. Ekarriko aldizut. Zoragarri handikote, zoragarri. Eta nola ez barkatuko dizut jakina. Ekarriko duzu orain, mesedez? Orain? Ezin dut. Nire errunengo baren zainago ulertzen duzu? Zer? Tira, ustazu hori nire kontu. Bale. Jolasean ari ginen, jauna, hementxe bertan. Eta bapatean, zure hegazkina agertu zen laino artetik. Eta non erori zen? Hango mendien artean. Ondo. Eta non dago handagoen baserrirako bidea? Argitaratutako azken mapen arabera, inguru hauetan ez dago beste baserririk edo bestelako eraikuntzarik. Beraz, argi eta garbi esan daiteke, oker? Eta hau nor da? Inguruko azkar uste paidazu? Oraingo honetan Martinek arrazoi du, hangoian ez dago baserririk. Nahi bezala. Ahaztu dezagun baserria. Eta zure astotxarena. Baina zein asto? Ez niri adarri jo! Berarekin ikusi zaitut gaur goizean! Hitz egiten dakien astoa! Mari, goazen etxera. Gizon honi lagundu egingo zeniola agindu diozu Antxoniri. Geldi hor! Zure arrebatxoak arrazoi du, txikito. Ez da arreba. Zu erreskatatzera joango nintzen, baina berandu zen. Gezurti! Alkate txiki! Gezurti! Egia da! Gezurra! Beti berdin! Nahikoa da! Nik bete dut nire partea. Agur. Min egiten didazu! Laguntxok, txango baterako prest zaudete?
Nik ezin du. Amak ez digu mendira joaten uzten. Ixo! Igo txabolara! Txintxo egotea nahi dut, haitu? Nire laguntxoa zerretu zen azken aldian, beso bat jantzion mutiko bati. Tira bukiz. Gubiok. Lanera. Dira joatea osasuntsua dela esango ditek. Nile ere egindan agapa. Jose... Bai? Zera... hemen itxerongo hau, segizakik aurrera, importa ez pasai. Ondo da, alkate jauna, ondo da. Galtzainek duten guztia eman behar dute beti herriaren alde. Konforme. Aurkitu alduk ez? Ez, hemen ez dago ezertxo ere. Begiratu zakpa beste alde horretan orduan, alproja. Jauna, bai, banoa, lasai. Hauxe bai ordulari polita. Tratu ederra egin duguna. Jainkoa. Akabo. Zenbat eta lo gehiago egin, orduan eta logura handiagoa. Hau marka. Gure beharra egurra txikitzen. Zer duzu gaur? Kukuria. Gauza bat esango dizut. Olantzeroren etxeak beti irekita behartu. Ba begira. Etxean sartu eta urtero lapurtzen digute zerbait. Giltzarrapo handi bat jarri beharko dugu batean. Kukuria erabili egin ditek. Urrezko ordularia martxan jarri ditek. Jakin aldaiteke zertan zabiltzan. Kukuria berreskuratu behar diago, hil edo bizikoa duk ez alduk ulertzen. Tira. Hartzazu arnasa. Bi. Eta ze esango duzu? Zera, olentzero naiz, gabonetan opariak ekartzen dizkizuena, ezagutzen dauzue, laguntza! Gendua biparetik. Zergatik ez diozu Angeri laguntza eskatzen? Anje. Jo, ez dakidala ba. Tira, aldatu dira gauzak, ezta? Orain arte baserririk ez zegoela zenioen. Eta orain ondagoen ez dakizula diozu. Ez dago, ez dakit, gauza bera da. Segi aurrera, ez gelditu. Basotik dabil lotxa, goian dago eguzkia. Lasai zaitezte, Anje gure bila etorriko da. Houdini handiaren liburua behintzat hemen banu. Azken pudin zatia kalte egin dirala uste dut. Eta astoa, esan egia, hitz egiten du, ezta? Zu jota pitzatuta zaude. Au! Ni pitzatuta? Zuek zaudete pitzatuta. Nola bizitzaitezkete hemen? Au, min ematen didazu. Hegazkina hartu eta martxa.
Mallorcako hondartzak zain ditut. Baina jakina, Mallorca non dagoen ere ez dakizuzuk. Zu berriro baina zer du txori honek. Aldezuak! Inguratu da zaude! Botarteko, peskagarriak, patak... Lord Avilor! Ni ez! Nik ez dakit hitz egiten! Pitzatuta, Zatoz ona, Astotxo! Ondo da! Zenbatu 10 arte eta ezkutatu egingo naiz! 1, 2, 3, 4, 5, 6... Xarrak bidali zaituela? Ordulari bat? Hegazkina bere baserrian. Ondo da, nire kontu. Esaiozu xarrari. Iez egin dit. Baina entzun duzu ez da? Entzun zer, nik ez dute zer entzun. Kokoteraino naukazue guztiok! Baseria eta hegazkina non dauden esaten ez badidazu? Damutu egingo zaizu, zuri eta zure laguntxoei ere bai. Ondo da, hegazkina emango dizut. Bueno, hasi zara zentuz jokatzen. Guazen ba, norutz? Hegazkina bueltatuko dizudala esan dut. Ez non dagoen esango dizudanik. Zera da jotzera hau, txotxolo? Tira, tratu bat egingo dugu. Nik hegazkina bueltatuko dizut, zuk baserritik lapurtu zenuen ordulariaren truke. Ez zaiatu niri txatxu-txatxuekin buruan hasten, haitu? Arratsaldean kanpazabalen. Eraman ordularia eta hegazkina zain izango duzuan. Ondo da, ados, baina txantxarrik ez. Zure laguntxoak nire esku daude, ez astu. Arratsaldean kanpazabalen! Non dago leku hori? Kaka, zara. Zara esan du. Kaka, txira. Tximua gure alde jarri behar dugu. Ban daukan horbaitek jateko zerbait. Nik baneuka, nik galleta batzuk dauzkat. Zer? Nik gozeak akabatzen eta zu galletak gordetzen? Zu jaten hasi da. Osondo, txiputxo, osondo. Zure laguna gara. Piknika antolatu duzuen niri abisatu gabe? Non zaudete? Kaixo! Eta nire rumbengatxoa? Zera, ez da bueltatu. Bale! Eta aurrak? Aurrak? Bai, zera, jolasean, ni pirata naiz eta beraiek marinelak. Ni ere jolastuko nintzateke, baina nire burunganaga... Non da, kanka, kanzapal, non dago leku bat da? Kanpazabal? Herriaren beste alean. Zera, ba erregaia bertara eraman behar da. Eramango alduzu? Jakina jauna, herriko zerbitzaria naiz, zu gelditu nire bolongainaren zain. Agur, marineloak! Zein jostalariak diren. Ene bidai lagun zoragaria, zera gogoan duzu lapurtu zenuen ordulari bitxi ura? Barrezkuratu egin behar duzu. Itxaron, norazoaz! Nor da bilor? Baina zer? Lasai, Anje. Xarra! Zer da hori? Ez adi beldurtu, Anje. Gure alkatea.
esandakoa egin dut. Ondo egina. Ze moduz gazte, aspaldiko. Ni ondo, baina lagunak gaizki, gizon horrek giltzapean utzi ditu zuaitzeko txabolan. Aterako ditiagu, egona dila zai. Eta ordulari hori? Hantxe, gogoratzen alduk iraitonak utzitako kriselua. Etxean daukat. Triste nagoenean piztu egiten dut eta bera nirekin dagoela pentsatzen dut. Ba, niri lapurtu didaten ordularia antzerakoa duk. Nire arbasoen oparia duk. Eta berreskuratu egin nahi duzu. Bai, Hantxe. Horregatik bueltatu behar zioagu hegazkina kanpotarrari. Eta gero, egin dezala alde nahi badik. Ordulariaren truke, jakina! Ah, eta lagunak askatzearen truke, ez ahaztu. Eta orain, nedar egingo dut. Luzerako duzue edo zer? Napo! Tira, lan handia dugu. Hegazkina kanpazabalera jaitsi behar dugu. Gaur gabon gaua da, lagunok. Mari, itzuli naiz. Ongi etorri etxera, don Fernando. Eta aurrak? Zera, jolastera joanak dira. Eta? Ze berri dugu herrian, Antoni? Tira, kanpotar badabil herrian. Hegazkinez etorrela istripua izan omen zuen eta orain, saria emango dio hegazkina aurkitzen duen edonori. Hegazkinaren bila. Herriko plazan agertu zen hitz egiten omen zuen asto batek ekarrita. Eta hegazkina non dagoen ere ez du oroitzen gizajoa. Astu iztuna? Kolpe latz hartuko zuen orduan? Tira, eta Antje formal aldabil. Ai, ama? Antoni, entzun aldidazu. Ai, ama? Zer, argazkikoa? Londresko banketxe batean lapurreta egin omen du horrek. Dirut zeikargarria. Eta ez hori bakarrik, Ingalaterrako erreginaren altxorra ere lapurtu du alprofa horrek. Ai, ama, ederra egin dut, don Fernando. Antjerekin eta Marirekin dago. Zer diozu? Kanpotarra, hegazkinean etorri dena. Handiek hegazkina erortzen ikusi omen zuen eta laguntzera eraman du. Eta nik joaten utzi diot. Nola Lasaitu zaitezte. Mesedez. Katean ondako! Entzun. Tira, entzun. Utzi amaitzen, mesedez. Arriskutsua da bai, baina gure zaurkiaz ondo antolatu behar. Sandro? Sudorritxila daukala. Horretarako, mental urrunako oso onako. Isildu zaitezte, katean ondako! Mesedez, utzi amaitzen, utzi amaitzen. Katean ondako! Ezin gara geldirik. Hegazkina jaisteko moduren bat, Antje. Antje? Ikusi alduzu hori, gauza guztiak, baita, eta ikusi egin dut. Nora zoaz? Ordularia berreskuratu behar diat. Ordulari horrek egiten aldu hori. Hoa etxera, Antje. Hau nire ardura duk eta, ez duk nire arazoa. Zure arazoak nireak ere badira, olentzero. Aspalditik dakit nortzaren. Mendeak dira, zure itzorduari utxik egiten ez diozula. Munduko edozein aurre egongo litzateke prest egoera honetan zuri laguntzeko. Hegazkina bueltatuko diogu eta ordularia berreskuratuko dugu. Behingoagatik, utzi dazu urteetan eman diguzun zoriona eskertzen. Antje. Gaur gabon gaua da, eta nahikoa lan duzu. Ezin dugu denpora gehiago galdu. Adi, zue zoazte hegazkinaren bila. Ire lagunak nire kontu. Ados! Sorte hon! Azkenean, akzioa! Erasora! Honegingo dizu ez jateak, aitaren itxura hartuko duzu bestela.
ekarri hori! Ekartzeko ba! Azkenean, hitza bateko dut eta zilkura salduko zaitu! Zera raio! Zer ote du traste zahar honek? Ba, tira, ordua da, hegazkinaren bila joan behar dugu. Nor dabilo! Hanje? Ai, ama! Baina, nola? Nork ireki du? Ontza izan ote da. Eta bumiranga? Mila esker, segundo. Segundo, gurekin zata? Oraindik ez da voluminga itzuli. Honekin alferrikta, goazen. Traste honek badu zerbait. Baina zer? Hegazkinak? Tira, barruan duen altxorrak. Mila aldiz balio handiagoa du. Egon zaitez geldi tximun nazkantea. Lasaitu zaitezte lagunak. Eskotlan jarrekoak bidean dira, eta bere bila dabiltza. Gu aurren bila joateko antolatuko gara orain. Eta alkatea? Eta udaltzaina? Beraien ardura da gu babestea. Ze esan du? Abestea! Arrazoi du, gauan gaua da gainera. Dindandon, egu berria. Ez dut tutik entzuten. Ai, Mari, arduratuta nengoen. Eta Anje? Gizon horrek giltzapean eduki gaitu, Anje berarekin eramandu. Anje? Denon laguntza behartu beraz. Zuek, aizeleku aldera joango zarete. Ados, ondo da. Eta gu berriz, burdintegi aldera. Murdoch inspektorea, zuen esanetara, zein da egoeraren egoera? Animo, Napo! Tira, Napo, egin tira! Enekien hain indartsua zinela, Napo! Bai, oso indartsua naiz. Eta azkarra, eta harina, eta ederra. Eta orain, kanpazabaleraino eramango dugu. Olentzero, zuk nahikoa lan duzu opariekin, guk eramango dugu. Ados, Anje. Mutil zintzoa aiz, baina kontu zibili. Zintzoa? Nola ezpa, hasi zutiraka eta orduan bai izango zara zintzoa. Tira, lagunduko dizut. Badakit zer egingo dugun hegazkina harinago eta errazago eramateko. Kanpazabal. Nire erregaia. Mukizu horrek adara jo badit, damutuko zaio. Utzi pakean, erru guztia zurea da, esku luzea lakoa, erregaiaren tapoia ukitu izan ez bazenu. Mukizu alakoa! Bitzetan, aparta mundiala kristona, demasekoa, itzela! Oiek ez dira bi, 5 baizik. 5? Praketan plost. Zer? Nahikoa divertitu zarete? Ez da pentsatu ere, haitu? Guk bete dugu gure partea, orain zure txanda da. Emaiguzu erlojua. Utz nazazu bakean kakanaru horrek. Hegazkinean altxora egon, eta ordulari zahar horri nahi duzue? Zatozona, itxaron, tratua egin genuen. Hau nahi alduzu? Oroigarri gisa eramango dut! Gabon zoriuntzuak! I wish you a Merry Christmas!
Napo, azkarran zara? Olentzerok existitzen aldu? Txapela! Ez gelditu, Napo! Eman joke hurra, gazte! Alkate jauna! Aurkitu dut! Non? Han goian, han, begira! Bada hegazkina, Jose ikusi aldu, guazen da. Bueno, minga! Bidain txotxelik ba alduzu? Ez? Ba, kanpora! Oraindik hemen? Ordularia berreskuratu arte bai behintzat! Jaunok, Britannia handiko korroaren armadan, zuek zarete aurzartenak. Bai, jauna! Egazkina jauna! Julian edator zuzenean! Hantxe! Itxaron! Txikitu egin bazaitut! Kendu! Geldik! Ingalaterako erregikaren izena! Stop right now! Errazora! Into our position! Eskuinera! Oh! Eskuinera! Esakut! Bumerana! Eta orain nora zoaz? Nazkatuta naukazu! Oraindik hor? Alde, mendik! Ukizua lakoa! Alde! Ekarri! Goodbye, my friend, agure laguntxoa! Oh my god! Dena dagoela dirudi, jauna! Simonek urrezko ordulari badauka! Lan bikaina, jaunak! Hartu altxorra eta guazen herrira! Ante! Ondo alko! Lasai, amaitu du guztia! Lan bikaina egin duk. Bai, baina lagun hon bati huts egin diot. Tira, ez duk hainbesterako izango. Gainera, benetako laguna baduk, barkatuko hau. Nik ere barkamena eskatu nahi diat, Anje. Don Fernando. Anje, gehiagi ez dutu ahot behar bada, baina eure hobe beharrez egin diat. Badakit, Don Fernando, egia esan zera... Nik ere... En aukire aita, baina entzun. Nik askotan eskatu diot familia bat olentzerori. Zuek zareten nire oparirik ederrena bihotzez diot.
gaurko gabon gaua gaurik zoragarriena izango duk. Don Fernando, galdera bat fidatzen altzara nitaz. Ze esan nahi duk? Sinisten alduzu nigan. Jakina, je. Guazen, horixe jakin nahi nuen. Kanpotarraren atxorraren artean, nire aitonaren lagun bati ostutako erloju bat dago. Urrezenak arduratuta nauka. Lasa, ziur nago une batetik bestera etorriko dela. Jaunak, denok prest! Bai, jauna, dena giltzapean. Giltzapean dago. Orduan? Hane, hileko kako bat. Tari, ze egin behar duzu horrekin? Houdini handiaren liburuan irakurri nuen. Ea zerbaiterako balio duen. Besteok badakizu ezer egin. Bai! Nik ez dakit ezer. Bai, alkate txiki, zuk ere abestu. Abestu. Handi, eta aita kasurik egiten ez badit zer. Egingo dizu. Guazen ba, eta eskerrik asko lagunok. Horretarako gaude lagunak. Jauna, zera, alkatea ez dago emez, niri dagokit zuei eskerron agertu eta agur ofiziala egiteko ardura, beraz, zera, zure taldea batuko bazenu, nik eskertu... Jaunok, formazion! Jaunok, ohorea da gure herrixumearentzat zuek hemen egon izana. Gurera ez da sarritan hain izen handiko erakunderik etortzen. Kakazarra ezin da zabaldu. Gabonetan gaude, eta herriko umeek gabonetako abesti bat kantatu nahi dizuete. Orentzero buru handia, entendimentuz jantzia, bat arratxean edan omendu amararroko zagia, aurre tripandia, tralaralala, tralaralala, aurre tripandia. Liburuak ez dira inaspergarriak, ez da? Orentzero buru handia, entendimentuz jantzia, Lortu dut, Olentzero. Jauna, lapua! Ez dezala iez egin! Errenditu zaitez! Gora Gabona! Bai! Atxilotu zazue erreginaren izenean! Merezi duzun zigorra jasoko duzu! Zigor galanta jarriko diote izan zalantzarik. Goazen, mukizu, barnetegira eramango hauten eienko. Pasada ederra merezi dut. Don Fernando! Guazen poliziok, bidaia luzea duguta. Hurra, hurra, Gure Olentzero, pipa hortzetan dura eserita dago. Kapoiak ere baitu arrautzatxuakin, bihar meriendatzeko botilarduakin, botilarduakin. Egunen batean azalduko didazu aitonaren lagun horren eta ordulariaren kontua ez da lantxe? Ba, bai, etxeko lanak egin eta gero. Urtetxo, abestu dezagun. Ea, nor nahi ditu Antxonik egindako txuletatxo gozo-gozoa. Nik, Antxoni! Oraintxe nator. Ha! Hotzak hilik nago, eta zu hortik paseatzen! Angeri eskerrak ematera joan nau. Ezari, ipurterrea izana. Eskerrak mutikoari, bestela akabo gabonak. Eskerrak Angeri eta aur guztiei ere. Gabonetan sinisten dutelako.
Eta nire oparia gogoratuko zinen, ezta? Ire oparia. Ez diat ire gutuni jaso. Gutuna. Jakina, gutuni jasotzen ez badut? Eta nola idatziko dut gutuna? Belarri puntarekin? Astoa naiz! Astoa, hi? Guazak napo, aurrak zaiditiagu. Oparien ordua du.